Dana gizonak izatea zuzendariak edo produktoreak, ezin dugu pentsatu hori, horrek ez duela ondoriorik izango, edo ez duela izan zinearen historian zehar, bai? Danak, edo majoria aplastante hori gizonezkona izan bada, haiek izan badute errepresentatzeko botere absoluto hori, horrek noski ondorioak izan ditu, guk jaso izan ditugun mezu eta ikusentzunezko kasu honetan pelikuletan, bai? Beraz, bueno, hor badago beste borroka bat, zinemaren munduan, nork egingo dituen pelikulak, nork zuzenduko, eta noiz sartuko diren behingoz emakumeak indar handiagoz, industria honetan.